Irungo Behobia auzoko dendariek lan asko egin izan dute urte askoan mugako izatearen abantailei esker, baina gauzak aldatu egin dira. Krisiak mugaz behekoei bezala eragin baitie mugaz goitikoei. Marta Elbira. Ainara, egunon, denda utxik ikusten dugu, ze pasatzen da? Gero eta bezero gutxiago dauzkagula edo? Bueno, denborarekin jeitsi da, hainbeste ez. Gastatzen dute gutxiago, beti da 3 euro, 2 euro, subenirrentzat. Frantsesetaz bizi gea eta Frantzian ere hemen bezala krisia badago, ez dago dirurikan. Ezan, ez hemen. Aldaketa handiak eskatuta zaudete oraindik. Bai. Nik uste dut lanpostu asko galdu direla hemen inguru hontan eta zaila egiten ari da mantentzea. Leheno 2007an hola, hemen egoten zen egunero ginen betetak, eta guain, ikusten duzunenez, guain ez dago jendia. Batez beste gutxi gora bera zenba gastatzen dute? Hemen gure etxean, batez beste 50 euro. Lehen posibilizien izan 1 euro... Brigitte, zer erosi dezu? Sobrasada y moscatel. Lo que me gusta es esto, y la he comprado para esto. Sí, bueno, también te gustará Real Pirriqui. Claro, pero eso no se dice. ¿Y más barato que en Francia? ¿Frantzian behan merkeagoa? Mucho más. Unos 10 o 15 euros fácilmente. Ruben, salneurriak. Denetik izango dugu, baina orokorrean merkeagoa gara. Bai, orokorrean 140 merkeagoa gera. Hemen posibilizut ikusi prezio hau, rikarra, litro hemen 12 euro eta 79 gustatzen dut, eta 19 euro buru. Bai. Eta ere ez dia hainbeste tortzen. Ez, nizaten dut beti berdina, hau da, saltzen duzunean artikulu bat de lujo. Saltzen duzu kotxe bat, balio duela 3 milioi. Saltzen duzu milioi batean, baina ez baldin badukazu milioia ezin duzu erosi. Behobiako gasolindegietan ez dugu hilararik aurkitzen, izan ere gaur egun denda eta tabernetan bakarrik ez, gasolindegi eta estankoetan ere, salmentaren jaitsiera nabaritu dute. Ez daki nola izango den prezio, uste dut garestia guandikan garestia dagoela han, baina ez dago hainbesten diferentzia. Eta, bueno, etortzen dienian pasatzia hartzen dute, guandikan hartzen dute, baina ez da leheno bezala, kola hoiek. Bai, estangoetan prezioak die han baino askoz merkeagoak, baina oso garestia da, tabako garestia da garestia. Orduan posible dute erosi gutxigo. Eta gasolinetan han hasi die kompetentzian, supermerkatu eta hasi die kompetentzian, eta orduan hango gasolina da hemengoa baino merkeagoa orain. Hemen nahiko ondo ikusten dugu mugimendua dago zuen dendan, baina ondoko denda itxita dago. Leheno ez zen agertatzen, leheno ez zinen dendak izten eta guain hasi die izten ja. Osa, krisia iritsi zaigu denoi. Jendea sumatzen dugu, jendea etortzen da, baino ez dago denentzat.